Igokundearen domeka ospatzen dugu. Hau ospatzerakoan, Jesus elpiztu ondoren, ikasleak agurtu eta zerora igoko dala. Badirudi agur tristea dala, lehenengo begiradoan. Utzune bat geratuko, jakule. Baina, benetan kontrakoa da, gertutakoa da. Izan be, igokundea itxaropenez, osotasunez eta etorkizunez betetako jaia da. Jesus badoa, baina ez gaitu bertan bere izten. Bidea zabalduko duzku. San Agustinek dinoanez, Kristo zerura igo da, baina ez da gure gandik alden du. Bere igokundea ez da banantzea, agintzea baino. Lekua prestatera noala, ni nagoan lekuan zu be egon zaitezen. Lehenengo irakurgaian ikasleak ikusi dugu zerura begira, baina ingeruan mezua argia da. Zer egiten duzue hor zerura begira? Zaiteze geldiri geratu. Zerua hemen hasten dela, bide aurrian, aurrera egin eta lekukatasunen moten duzun bitartean. Eta hori zegin eben, pozik bueltatu ziran Jerusalera. Jakin badaki eta Jesus ez dela guztiz joan. Bere hitzean, sakramentuan, alkartean, pobrengan geratu da. Eta Espiritu Santo abialduko dagoela agindu dutxe. Itxaropenaren jubile honetan ez dugula betiko geratu behar. Betikoan geratu behar barkatu. Kristogaz batera igo behar dugula gogoratzen duzku igokundeak. Gure bizitzaren norabidea zerua izango da. Kontua ez da mundutik igez egitea, munduan bizitzea baino. Baina begira da altzatu eta bihotza zabalduta. Lagun digula. Egun honek bere lakorik arago begiatzea. Lurra galdu barik, baina zerua astu barik. Oinan lurriak doguzala. Begia jangoikoaren gana zuzenta zeruan. Eta eskuak jangoikoan erreinua lantzeko prest egon behar dira. Jainkoa guztieduna zure seme, Jesus Kristoren igokundea garaipena gertatu da guretzat. Taran gorputzeko garanok ziur itxaroten dugu. Gure burudanak dabanaintza izango dugula keukere. Egizuegia honek bete gaizala posez eta eskeronez. Jainkoa guztiduna zuzendoko erregu bategaz hasten gara. Azpimarratzeko, bizitzaren grazia ez dela gure indarretatik sortzen, baizik eta jainko eskodoaiaren emoitza dela. Jaraian bizik kristainok diran ekintzarotzen dira, posa eta eskerona. Posa espirituala Kristoren aintzagaitik, eta liturgian aintza gisa agertzen da. Gozamen hori ez da ezer azalekoa, ez emozionala. Fedunen patu gloriatzuarek entzatxoarekiko itxaropen ziur baten emoitza baizik. Kristo Eleizaren burua da. Buru gisa, ak bidei inauguraten dau. Bere gloriatzeak Eliz korputzaren patxua dakar. Burua doan lekuak kidea jarraitu behar dabe. Irudi honek Kristo aintzatxoaren eta Erromes fedunen arteko batasuna transmititzen dau. Otoitza itxaropen tonu eskatologikoa bategaz amaitzen da. Hitzak ez dau ziurko batasuna adierazten, konfiantza aktiboa baizik. Apalik eskatzen dutxu sakrifizio hau zure semearen igokundea aintzatzu ospatzu dugun egun honetan, izu misteriozko hartu emon honen bidez, beragaz betera zerutako biztu gaitezela. Eliza guztion izenean eukaristia sakrifizioa eskaintzen du. Eskaintza eukaristia sakrifizizko zentzua gogoratzen da. Kristoren sakrifiziori lotuta dagoen aitaen opari santunez. Ez da simbolikoa bakarrik, Kristoen emoitza egunaratzen dau gurutzean. Berpizkundeak eta egukundeak batute. Orain, misterioen gaurkotasunen nabarmentzen dau. Ospatzen duguna ez da urrutiko oroitzapena. Sakramentuki agertzen den gertaera bizi eta eragingonkorra baizik. Egungunde ez da Jesusen agurra bakarrik, baizik eta bere presentzia aintzatzu, eta unibertsaren hasiera zerutik. Berez da desagertzen baizik eta aita gozat goroatzen du. Eskaintza perfektu gisa, beraekin eramanez, gizateria berrozaren primizia gisa. Jesus jaunak,
Errege ospetsuak pekatuaren eta heriotzaren garaiak, engeroak harriturik ikon dau gaur zeru goienetara. Jainkoak beraren eta gaizakiaren bitarteko esarri dau, munduaren epai eta jaunen jaunegin. Zerura doa, ez gure giza izan apaletik urruntzeko, ezpata seguri itxaropen bizia emoteko. Kiu ere, beraren gorputzeko atal garanok. Joango garea egun baten, bere burua sartu dan erreinora. Kristok bere loraitik eten bako tarteten dau gure alde aitaren aurrean. Ez da bitartakari pasiboa, bere betiko apaizgoan aktiboa baizik. Zururan bere presentzia ez dau bere eginkizunen artean, hobeto egiten dau. Jainko haintzatzua epaile eskatologikoa beba da. Epaiketa hau ez da nahiera kondenatzen egitza. Bat baizik eta egia agerratzen ez dakoa, eta maitasuna buruzko. Jauna bere bizitza guztiagaitik egon dauen bera da. Bere kurutxetik bihotz gaindituik epaitzen da. Ez da joan mundu honetatik. Ukatu egiten dau kanpoan edo azola bakoa dagoen Kristoen edozein ikuspen. Kristo ez da urruntzen, baizik eta presentzia aldatzen dau. Ez da ikusten, baizik eta sakramento espirituala eleizakoa. Munduaren iezalez zerua ikusteko tentazioa, ororen aurkako baiztapena da. Bere ikundea markaten dau gu bere, gorputzeko kide garreanez, egin behar dugun bidea. Kristo, eleizaren burua danez, geu, gorputzeko atalagariano, irildo beretik joan behar gara. Jainko alguztiun betikoa. Loretan berton zerutar, ondasunetan parte izatean boten deuskuzu. Eizu, gure kristau gogoak jodagialak geure izaera, zugaz bat egine, dagoan lekuaretara. Basirako funtsesko behi, zagori jankoti harbatzen dauz. Alguztiuna eta betikotasuna. Azpimarratzen da janko betierako eta alguztiunak bakarrik emon daikegula, zeruan parte hartzeko aukera. Holan, otoitza egindako eskatologikoaren behegontzean kokatzen da. Igokunderi dagokiona. Hemen paradosa kristina usakon bat adierazten da. Horen dino mundu honetan erromez diran arren, zero kontasunetan parte hartzen dugu. Federaren eta sakramentoren bitartez bat eukariziaren bidez. Betikoren aldez, horretiko partekatze hori jangoikoren doain doakoa da. Eta bereziki komuniginoan bizi da. Zerua eta lurra, denbora eta betierako-tasuna. Lotzen dauzana, Kristoren presentzia reala eta erraldetzailaren baiestapena da. Fedunen bizitzan loriatu. Ezkaro sakonki espiritual eta afektiboa da. Kristoren gan ezagutu edo sineste azkain, bere presentzia desio zutzuz desiratzea eskatzen da. Hau da gure bidea egin behar duguna.